24 maiatzaren 28 eta bai, beste behin ere ikusten duzue, emakumezkoen garaipena eskuetatik nola kendu dieten gizonezko zuzendaritzakideek, tira, alaxe kontuak eta komeriak, guazen estena osorik ikustena, mesedez. Arela da zua, da zua. Bejon deiela Bartzelonako lehendakariari, bejon deiela Bartzelonako alkateari, alboan zutelako munduko jokalari onena espaldin bada onenen artean, Bartzelonako kapitaina, Arsenalako lorpena, Samameseko gol ikusgarriaren egilea, eta zer egingo diogu ba? Emakumezkoak, bigarren mailakoak eta Euskal Zenbagarren mailara arte aspiratzeko gaitasuna dutelako zenbaitzu, baina zerrenda honetan ikusi duzue Alexia nola utzi duten alde batera, baina ez da izan bakarrik Bartzelonako udal areto horretan, protokoloa errespetatuz egin den ekitaldi horretan, ikusi duzuen gertakari lotsagarri horretan, pentsa, hegazkinak ere lur hartu duenean, ikusi besterik ez dago, nik ez dakit nola azaldua, ikusi mesedez. Akaso, bizi osoan zehar eta geure aurreko belaunaldiek ere pasatako kontu hainbat, ziur memorian idatzita badauzkagula, genetikoki, antropologikoki, kulturalki, baina oraindik orain hain agerikoak diren kontuak, bizkarra emateak, gutxiesteak, ez da nahikoa ez da, oraindik ere gehiago, eta lorpen itzela lortu den emakume hau ere, horrela aspiratzeko beharra, konturatuta izan da, konturatu gabe izan da, ez dakit, norberak atera ditzala ondorioak, ez daukagu datu objektibo gehiagorik, baina egia da, senyoro hauek ederra egin dutela eta akaso, hain agerian ez dauden, senyoro askok egin dutena oso agerian utzi digutela. Tira, edo nola ere, eredu pare bat ekarri izkizuegu, Bartzelonak kopak ekarri dituenean, ikusi duzue gizonezkoak nola usten dioten ez da, eta emakumezkoak ekarri dutenean, ez. Bukatuko dugu, ez da ez Bartzelonaren kontu bakarra, eta oroar emakumezkoen futbolaren egoera, eta oroar gizartean emakumeok sufritzen dugun egoeraren isla besterik ez dela. Beraz, goazen tortillari buelta ematera, eta bukatzeko Alexiaren super gol hau. Eta angelu ezberdinetatik ikusiko duzu sare sozialetan guk bi hauek hautatu ditugu, baina ekipoak beti du garaipen aurrean. Ekainak 14 eta 15 Abadiñon egingo den lasterbidean lasterketa azkena izango da. Zenbaki borobil batekin, 10. edizioa izango delako bukaera ematen zaio elkartasun ekimen honi. Agian aurrerago beste bat etorriko den itxaropenarekin, herri hontan preso eta iheslarien aldeko elkartasunak ez duelako etenik izango. Ekainaren 14-15 asteburu horretan. Asteburu honetan ez, urrengoan ere ez, errezago esango dizugu, hauteskunde europarrak pasa eta urrengo asteburuan, badakizua zer asteburu den, ekainaren 9, tira, urrengoa den hori. Akaso oraindik ere, ohitura zahar batzuk mantentzen dira, ez da hartu eta irakurri tira. Argi dagoena da, Durangaldeko kirolari, bertsolariek, babesa ematen diotela, herritar askok ere bai, eta lasterbideanek bere bideari helduko diola beste edizio batez, badakizue elkartasuna oinarrizko eskubideak eta falta direnak etxera ekarri, ezta? Erraz ulertzen da, tira, gu gaurkoz bagoaz, baina badakizue, batzutan indartsuago, beste batzutan ezain beste, badakizu emakumeak ziklikoak garela, baina hementxe izango gaituzuela iluntzero, eta zuek hor bestaldean izan zaitezete, guretzako ere badela babesa, eta zaintza horixe behar dugu, eta besterik ez, mila esker, arte, gau pasa. Aldez gain,
Taloratuko diren lagunak hauxe dira. Jon, Onintza Azkarate, Itziar Navarro, Manes Pagola eta Teresa Jareño, Xaberra Muriza, Eñote Lorreta, Ineso Sinaga, Aitu Rega, Igor Lortza eta Josu Zabala, Mirena Muriza, Joseba Tapia eta Oker lanetan Ainhoa Urien. Elkartasun giroan burutuko den gaualdia ederra izango da. Herri bat erditzea, gauza gatxadaino, gatxago, ni joan gabe, mendik araño. Trafikoari dagokionez, behi 653 errepidean berriatuan errei bat moztuko da maiatzaren 31 arte, eta N654 errepidea Maiabia eta Zaldibar artean beste errei bat moztuko da maiatzaren 31 arte goizeko 6-etatik gaueko 9 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Ertzaintzak ikerketa abiatu du Getxoko Europa ikastetxeko hainbat familiak sexu askatasunaren aurkako delituengatik irakasle bat salatu ostean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, 4 adin txikikoren familiek salaketak aurkeztu dituzte eta ez du baztertzen gehiago izatea. Ikastetxeko hainbat gurasok adierazi dutenez, biktimak haur hezkuntzako 4 urteko haurrak dira. Ikerketak zabalik jarraitzen du eta Segurtasun Sailak ez du baztertzen salaketa gehiago izatea. Epaileak ez du gorroto deliturik ikusi 2022ko San Ferminetan Multiltzarra peinarekin izandako liskarretan. Espainiako poliziak delitu larriak leporatu zizkien Iruñeko peinetako 5 kideri 2022ko San Ferminetako azken egunean Multiltzarra peinarekin izandako liskarrarengatik. Txosten poliziala eskutan kartzela zigorra eskatu zuen fiskaltzak. Nafarroako auzitegiak ordea gorroto deliturik ez dela izan ebatzi du. Espainiak, Norvegiak eta Irlandako Errepublikak iragarritakoa bete eta Palestinako estatua ofizialki aitortu dute gaur. Urratsa historikotzat jo dute 3 herrialdeetako gobernuburuek eta adierazi dute ekialde hurbilean bakea lortzea beste helbururik ez duela. Madrilek, Dublinek eta Oslok joan den astean iragarri zuten elkarrekin modu koordinatuan errekonozituko zutela Palestina estatu gisa, iritzita 70 urte baino gehiago luze den gatazkari irtenbidea emateko aukera bakarra dela. Erabakia politikoa da juridikoa baino gehiago eta Palestina nazioarteko zuzenbideko subjektu gisa aitortzea dakar. Munduan jada 156 herrialde dira hori aitortzen diotena. Azken hilabeteetan landutako berregiturak eta planaren zertzelada batzuk eman ditu Siemens Gamesak. Jakinarazi du 4.100 lanpostu zabatu nahi dituela hurrengo hilabetetan, hau da, taldeak dituen 29.800 langileen ia 14%. Kaleratze gehienak bulegoetako langileen artean egingo ditu eta horregatik litekena da eragin handia izatea Euskal Herrian lan horietan aritzen direlako multinazionalaren 2.800 langileetatik gehienak. Zamudion du egoitza, Lurreko Haize erroten atalak eta Sarrigurenen du ingenieritza zentrorik handiena.
Jai herritarrak maite ditugulako, artistak betoen kontra gaude eta konponbidea nahi dugu bai Bilbon, bai Gasteizen. Hitz horiekin abiarazi dute Euskal Herriko 150 kulturgilek jai herrikoiei buruz idatzi duten gutuna. Bertan, Gazte Koordinakunde Sozialistari, Etxebizitza Sindikatuari eta Luberri Konpartsari Gasteizko eta Bilboko jaietan parte hartzen uzteko exigitu dute, auziari konponbide bat emateko ere eskatu dute. Bueno, 150 lagunek sinatu dugu gutun bat, testu bat, eskatzeko funtsean Bilbon eta Gasteizen, jaien testuinguruan gertatzen ari den beto hori konponda deia, eta atzean gera deia, eta eremu horietan parte hartzea eskatzen ari diren taldeek aukera izan dezatela bertan egoteko. Eta horretarako momentu honetan beto hori artikulatzen dutenek eta bertan parte hartu nahi dutenek aukitu behar dutela modua hori gerta dadin, ahalik eta lasterren. Bi efemeride ditugu gaurkoan, Adi. Hey, listen, man, but this song is not dedicated to Desmond Tutu. Desmond Tutu want free no generation. His word has not come true, no Sansa revelation. He's got a Nobel Award for his partial solution. We're real fighters around the persecution. Me, I prefer to dedicate this song to the freedom fighters who have never come down. Y es de verdad, pero no sé qué pasa. Por la República Sudafricana, Nelson Mandela está entre rejas y han concedido un premio Nobel de la Paz. Desmond Tutu. Desmond Tutu. Desmond Tutu. Ay, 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 Desmond Tutu. Y hablan de represión contra mineros, contra obreros. Ojalá que no haya sido ETA, ¿eh? Ojalá que haya sido una chapucero. Porque muchas veces eso... Al final todo decepcionado, ni uno tiene más, ni otro secuestrado. Ongi etorri gaueko albistegira, ludopatiari aurre egiteko aurrera pausoak eman dira Nafarroan. Jokoaren kontseiluak argi berdea eman dio Nafarroan ludopatia prebenitzeko jokoaren arautegiari. Irune Rejano, konta eguzu. Nafarroak lokalei, makinei eta ordutegiei buruzko proiektua onartu du jokoaren kontseiluan, pertsona kalteberak babesteko eta mendekotasun arriskua murrizteko. Testuak besteak beste honako hauek ezartzen ditu. Lokalak eta makinak kontrolatzeko, planifikatzeko eta arautzeko neurriak, ordutegiak, publizitatea eta babesak eta sarbideak, adingabe eta kolektibo kalteberen babesaren arabera.
Nafarroak lokalei, makinei eta ordutegiei buruzko proiektua onartu du Jokoaren Kontseiluan, pertsonak kalteberak babesteko eta mendekotasun arriskua murrizteko. Nafarroko gobernuak aurkeztu du Jokoaren Kontseiluaren aurrean, Nafarroako joko eta pustuen erregelamendu orokorra onartuko duen foru dekretuaren proiektua. 21/2022 foru legeak ezarritakoa betetzen duena eta Nafarroko foru komunitatearen eskumenen esparruan joko eta apustuen antolaketari, ustiapenari eta praktikari buruzko arau alderdiak garatzen dituena. Testua bozkatu eta onartu da Kontseiluan, Europan parte hartzeko 3 hilabeteko nahitaezko aldia amaitu ondoren. Testuak besteak beste honako hauek ezartzen ditu: lokalak eta makinak kontrolatzeko, planifikatzeko eta arautzeko neurriak, ordutegiak, publizitatea eta babesak eta sarbideak, adingabe eta kolektibo kalteberen babesaren arabera. Barne funtzio publiko eta justiziako sailburu Amparo Lópezek xehetasun gehiago eman ditu. Pero sobre todo lo que se busca es proteger al vulnerable, prevenir las ludopatías, trabajar con una visión transversal desde educación, desde salud, derechos sociales. Los más débiles deben ser protegidos por el Gobierno de Navarra y sobre todo en un ámbito tan importante como es el juego. Jokoaren Kontseiluak onartu ondoren, foru dekretuaren zirriborroa gobernu bilkuratik pasatu beharko da, ondoren Nafarroko Kontseiluari helarazteko, nahitaezko azterketa eta balorazioa egin dezan. Europako Parlamenturako hauteskundeen kanpainak aurrera segitzen du eta ekainaren 9 bozen ostean eurodiputatu izan nahi duten hautagaiak Euskal Herriaren luze zabaldean aritu dira mezuak zabaltzen. EH Bilduk Aita Mariontzia bisitatu du Pasaian, Fernando Barrena koalizio subiranistaren zerrendaburuak ziurtatu du migrazio arloan egiten duen politikarekin Europako Batasunak hobi komun erraldoi bihurtu duela Mediterraneo itsasoa. Azaldu du itsaso horretan jadanik 40.000 pertsona inguru hil direla Europara iritsi nahian miseriatik, gerratik eta gosetik ihesean bizi baldintza duinen bila. EAJ lehen sektoreko ekoizleen errenta hobetzeko lanean ariko da Europan, hala hitzeman du Oiane Agirregoitiak ekainaren 9 izango diren Europako hauteskundeetarako EAJ-PNV eta CEUS koalizioaren zerrendaburuak gaur. Eltziegon ekoizleen lanak soldata duina merezi duela esan du hautagaiak ustiategien iraunkortasun ekonomiko eta sozialak baizik ez baitu ingurumenaren iraunkortasuna bermatzen haren arabera. Zubietako erraustegia neurketa jarraituak behar direla adierazi du Toxikowatxek. Errauste plantaren inguruetan hainbat gai toxikoren kontzentrazioa neurtu du fundazioak azken 5 urteetan eta emaitzak aurkeztu ditu Gipuzkoako batzar nagusietan. Askotarikoak izan dira Zubietako erraustegia martxan jarri zenetik eman diren arazoak. Besteak beste gelditzeko automatismoarekin izandako arazoak, lixibiatuen filtrazioak, amoniakoarekin isuriaren ondorioz arkaitzerrekako kutsatzea, lehen transformadoreak emandako arazoak edota diosina isuriak. Bada Herberetako Toxikowatch fundazioko zientzialariak 2019tik gaurdaino ikertzen ibili dira errauskailuaren inguruan. Erraustegia dagoen tokitik 5 kilometroraino ikertu dute. Azterketa aurrera eramateko zenbait aldagai hartu dituzte aintzat. Oioen arrautzak, inguruko zuhaitz eta landareak, errekako urlaginak eta amenesnea. Guzti horiek landuta Zubietako erraustegiaren inguruko eremuetan atzeman dituzten elementu toxikoi buruzko datuak aurkeztu dituzte fundazioko bi ordezkari Gipuzkoako batzar nagusietan. Adierazi dute erraustegiaren kutsaduraz gain beste zenbait adierazle kontuan izan behar direla. Ikertu dituzten 5 kilometro horien bueltan daude Usurbil, Zubieta, Lasarte, Oria, Urnieta eta Hernani. Eta beraz inguru horretan dagoen trafikoak, burdinolak, alumineoaren industria eta plastikozko industria kimikoak, zementu labeak edo egurra tratatzeko plantak ere eragin dezakete Toxikowatxek jasotako datuetan. Nabarmendu dute toxikoen kontzentrazio maila modu kezkagarrian handitu dela inguruan. Esate baterako errauskailutik 2,5 kilometrora dagoen baserri bateko arrautzetan kalkulatu da diosinen baturaren kopurua 4,7tik 11ra pasa dela 2019 eta 2024 bitartean.
Bestalde adituek esan dutenez erraustegien diosina eta bestelako gai kutsagarrien isurketak lotuta daude zaborra erretzeko erabiltzen den ganberaren temperatura jaitsierarekin. Gauzak horrela ikertzen jarraitzeko beharra azpimarratu dute Toxiko West Fundazioko ordezkariek, eta elkarlanerako deia egin diete Gipuzkoako erakundei gorakada horrek erraustegiaren jardunarekin loturarik duen ala ez argitu ahal izateko. Jarindo mendiaren inguruan Aramaio eta Legutio udalerrien artean eta Gipuzkoako Leintz Gatzagarekin mugan proiektu eoliko berri bat jartzeko proposamena aurkeztu dute. Araban energia berriztagarria sortzeko proiektuen jarioa aurrera jarraitzen du etenik gabe. Ezagutzera eman den azkenekoa, Beitia parke fotovoltaikoa eraikitzeko eskatutako baimena izan da. Mirador Norte FV enpresa izan da eskatzailea. Herribera Beitiako udal mugartean 7.020 eguzki panel instalatzeko asmoarekin. Aldez aurreko eta eraikitzeko administrazio baimenak, ingurumen inpaktuaren adierazpena eta onura publikoaren deklarazioa dira zehazki eskaeraren helburuak. Hauek guztiak argitara ematen dira orain, interesa dutenek alegazioak aurkezteko aukera izan dezaten. 70.000 metro karratuko azalera okupatuko zuen parkeak. Eraiki ahal izateko 10 partzela bere ganatu nahi ditu enpresak, desjabetzea nahita ezkotzat hartuz. Astelenean, Aramaio, Legutio, Eskoriatza eta Leintz Gatzagaren inguruetan, parke eoliko bat eraikitzeko baimena eskatu dela ezagutu genuen. Jarindo mendatean 4 aerosorgailu ezarri nahi ditu Green Capital Power enpresak. Aramaio bizirik plataformak sareetan gogoratu duenez, inguru berdinean Aixeindar enpresak eraiki nahi zuen parke eolikoa atzera bota zuen aireko segurtasunerako agentziak instalazioak Forondako aireportuaren babesgunearekin talka egiten baitzuen. Arabako aldundiak eremu hau babes berezia jasotzearen aldeko jarrera izan duela gogorarazi dute ere. Jarindo mendatearen inguruan lurralde plan sektorialetik kanpo geratzea eskatu zuen aldundiak hain zuzen. Trena hirietara lurrez azpiko bideetatik ailegatzeko proiektuen bideragarritasun tekniko eta ekonomikoa zalantzan jarri du Espainiar Estatuko Garraio Ministro Oskar Puentek. Adi. Trena hirietara lurrez azpiko bideetatik ailegatzeko proiektuen bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa zalantzan jarri du Espainiar Estatuko Garraio Ministroa Oskar Puentek. Euskal Herria Bilduko senataria den Josu Estarronak Gasteizko kasuari buruz galdetzerakoan egindako adierazpenak izan dira hauek. Puentek azaldu duenez, Espainiar Estatuan aurre ikusten diren lurperatzeek 40.000 milioi euroko kostua izango zuten. Garraio jasangarrirako onartu nahi den legearekin kostu horren 70% tokiko administrazioen eskuetan geratuko zela gogorarazi du ere. Gauzak horrela, proiektu gehienak seguruenik lurperatu gabe burutuko direla adierazi du ministroak. Banan aztertu beharko direla baieztatu du. Bilboko kasuan adibidez, lurperatzearena aukera bakarra dela azalduz. ¿Estoy prejuzgando lo que va a suceder en Vitoria o en otros territorios? No, porque habrá lugares en los que no se puede apostar por una integración blanda y la integración a través de soterramiento será la mejor opción técnica. Bilbao es un caso. En Bilbao, aunque quisiéramos, no podríamos hacer una integración blanda, porque técnicamente esa posibilidad no existe. Gasteizko kasua aztertu beharko dela adierazi du ere, zer egingo den zehaztu gabe. Arabako Foru Aldunditik aitzitik trenbidearen lurperatzea zalantzaz kanpo dagoela adierazi dute. Ramiro González Aldun nagusiak 2022an Ministerioa, Eusko Jaurlaritza, Aldundia eta Udaletxeak sinatutako akordioa ekarri du gogora. Zeinaren bitartez abiadura handiaren lurpeko iritsiera zehazten zen. Tengo que decir que me han sorprendido. En lo que se refiere a Vitoria-Gasteiz me han sorprendido. Porque la llegada soterrada de la alta velocidad a Vitoria-Gasteiz no es una cuestión que esté sujeta a debate, ni a negociación, ni a opinión. Hay un acuerdo. Y lo que hay que hacer es cumplirlo y punto. Akordioan lan hauen finantziazioa ere zehazten dela adierazi du. Ministerioak kostuaren 40% bere gain hartuko zuela jasotzen zen akordioan. Tokiko administrazioek 70% finantzatzeko beharra Gasteizen eraginik izango ez zuela baieztatu du aldun nagusiak. Indarkeria matxista lantoketako prebentzio lanetan sartzea eta prebentziorako sistema neurgarri bat ezartzea eskatu du LAB sindikatuak. Horretarako osalanera naiz Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutura proposamena eramango du. Sindikatuko Lan Osasuneko arduradun Inko Iriartek eta idazkaritza feministako buru Maili Sasik astearte honetan Bilbon egindako agerraldian eman dute proposamen honen berri.
Gaur, maiatzaren 28 da, emakumeon osasunaren aldeko nazioarteko eguna, eta egun hau probestu nahi izan dugu aldarrikatzeko edo exigitzeko instituzioei, kasu honetan Osalan eta Nobloiri, indarkeria matxista lantokietako prebentzio planetan sartzeko proposamena landu dadin. Arrisku ebaluazioetan arrisku bezala identifikatu, aitortu eta tratatzeko borondatea egon behar dela uste dugu, eta uste dugu instituzio hauei dagokiela borondate kontu bat izatetik haratago kriterioa markatzea modu integral eta sistematiko batean landu dadin arriskuen ebaluazioetan faktore bezala. Horretarako labetik bai gure delegatuen bitartez, bai komitetan dugun pisuaren bitartez, enpresetan integratu araziko ditugu neurri horiek hasteko, baina jarraian instituzioetan ere bai Noploiko kontseiluan eta bai Osalango kontseiluan erregistratuko ditugu eskaera hauek eztabaida eman dadin, eta exigitzen duguna da instituzio hauek beraien gaitasunari dezatela kriterio teknikoa implementatzeko enpresetan eta exigitzeko enpresetan neurri hauek behingoz betetzeko laneko arrisku direlako. ELA sindikatuak gogor kritikatu ditu Europako Next Generation funtsak eta pentsioak txikitu nahi dituztela adierazi du armak erosteko. Michel Akuntzaelako idazkari nagusiaren arabera belizismoa da nagusi politikan, gastu militar handiagoa eta gastu sozial murritzagoa. Omal Latinoamerikako multinazionalen behatokiak ELArentzat egindako txosten batetik atera dituzte ondori horiek. Europar Batasuna, agenda oliba berdea eta digitala enpresa transnazionalen zerbitzura txostenetik hain zuzen. Next Generation funtsen inpaktua neurtzeko asmoz osatu dute. Bilbon azken hilabetetan ongarrien lantegian isuriak izan ostean, Sader Profersa kanpora plataformak mobilizazio berri bat deitu du. Lehen sektorean, Euskal Herriko nekazarien elkartasunean, badugu berririk, enetik lehen sektorearen saia sortzeko eskatu dute. Datorren ekainean lehendakari berria eta jaurlaritza egitura berria izango dira. Gaur egun gobernu osatuko duten alderdi politikoak beren egitura eta gobernu osa dezaketen saien kopurua negoziatzen ari dira. Testuinguru honetan Euskal Herriko nekazarien elkartasunak eskatu du lehen sektoreak sail propio eta esklusiboa izatea, aurkezten zaizkion erronkei aurregin ahal izateko. Ohar batean adierazi dute lau legegintzaldi daramatzatela beste sail batzuekin nahastuta, jaurlaritzan presentzia galtzen beste gai batzuen aurrean. Eta argi utzi nahi izan dute lehen sektoreak tokia behar duela administrazioetan bere garrantzia eta berezitasuna islatzeko. Lehen sektorea ekonomia, ingurumena, kultura eta osasuna da, gizartaren eta landa eremuaren garapenaren ikuspegitik ezinbestekoa. Urteak daramatzate sektorearen krisiari buruz hitz egiten, neguko mobilizazioetan islatu zuten. Gainera, ohartarazi dute aktiboa galtzen ari direla, hori eragiten duten faktoreak mahai gainean jarriz eta balizko konponbideak landuz. Horretarako erakundeek elkarlanean jardu behar dutela diote, sektoreko eragileekin lan egiteko prest egon behar dutela. Eta hildo horretan Eusko Jaurlaritzaren zeregina funtsezkoa dela.
Hori ala sektorean lan egiten duten pertsonei lagunduko dien saia eskatu dute, inbertsioak indartuz, enplegua sortuz eta landa eremuaren biztanleria finkatuz. Nekazaritza praktika jasangarriak sustatuko dituena, lurzoruaren kontserbazioaren, uraren erabilera eraginkorraren eta abeltzaintza estentsioaren alde egingo duena, oro har lurralde orekari eusten lagunduko dion departamentua. Digitalizazioaren eta nekazaritza ikerketaren bidez sektorearen produktibitatea eta lehiakortasuna hobetuko dituen saila ere izan dadila eskatu dute. Sektoreare administrazio kudeaketa erraztuko dion eta aholkularitza teknikoa, diru laguntzak eta prestakuntza ahalbidetuko dituen saila. Bertako produktuen merkaturatzea sustatuko duena ekoizlei eta kontsumitzailei mesede eginez. Horregatik guztiagatik lehen sektorearen aldeko apustu egiteko eskatu diete politikariei, Eusko Jaurlaritza merezi duen pisua emanez, bereiztutako sail baten bitartez, nekazaritza eta abiltzentzako saila deituko dena. Lan munduan segiz badira berritasunak eta lorpenak lan hitzarmenetan zehazki egurgintzan eta ostalaritzan. LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek eta ADEGik Gipuzkoako egurgintza sektoreko lan hitzarmena adostu dute eta LABek, Komisiones Obrerasek eta UGTek Bizkaiko ostalaritzako akordioa lortu dute. Nazioartearen kritika eta presioi entzungor, Israelek berriz eraso die Rafan errefuxiatuentzat paratutako kanpalekuei. Gutxienez, 36 lagun hil dira erasoetan astearte honetan. Horrez gain, atzo 50 palestinar gehienak zibilak hil zituen Israelek Tal al-Sultango kanpalekuan Rafako ipar mendebaldean. Duela hilabete, Ekuadorreko Polizia Nazionala Mexikoko enbaxadara indarrez sartu zen Jorge Glass presidente orde ohia atxilotzeko. Mexiko karremanak etetea erabaki zuen eta Nazio Batuen erakundearen esku utzi ditu. Erakundeak baina ez ditu onartu Mexikoren eskakizunak, Bero Satrustegi. López Obradorrek Mexikoko presidenteak berretsi du ez dagoela prest Ekuadorrekin harreman diplomatikoak berrekiteko. Harremanak etetea erabaki zuen Ekuadorreko polizia Jorge Glass presidente orde ohia atxilotzeko Mexikoko enbaxadara indarrez sartu zenean. Gainera, harreman diplomatikoak Nazio Batuen erakundearen esku utzi ditu. Nazio Batuen nazioarteko justizia auzitegiak erabaki du Mexikok eskatutako kautelazko neurriak ez onartzea. Mexikok eskatu zion Kitoko egoitza diplomatikoan babes neurriak ezartzea eskakizuna ebatzi bitartean. Epaileek nahikotzat jo dituzte noboak honen aurrean eskainitako eta emandako bermeak. López Obradorrek baina errezoloz begiratzen dio Ekuadorreko gobernuari. Mexikoko presidenteak egindako azken agerraldian berriro azpimarratu nahi izan duela hilabete gertatutakoaren garrantzia eta larritasuna. Ekuadorri eskatu dio Jorge Glassen asiloa errespetatzeko. Hori da, harremanak berreskuratzeko Mexikok jarri duen baldintzetako bat. Horrekin batera adierazi du ez dutela harremanak berreskuratzeko ahaleginik eginen noboaren gobernuak barkamena publikoki eskatzen ez duen arte. Hori gutxiez eta eskatu dute horrela jokatzen duen edozein gobernu Nazio Batuetatik kanpo gera dadila.
Kirolean ikusmin handia piztu du Iruñean Osasunako entrenatzaile berriaren fitxaketak. Gaur eguerdian aurkeztu dute Vicente Moreno Sadarren ia ordu bete eta erdi iraunduen prentsaurrekoan. Moreno protagonistak adierazi du haur baten ilusioarekin datorrela Osasunara eta klubaren inguruan jaso dituen erreferentzia guztiak bikainak direla. Zegama Aizkorri mendi maratoia ospatu zen igandean, mendi maratoia gertutik ezagutzeko aukera izan du Hamaika Telebistak. Mundu osoko ia 1000 korrikalari ibiliko dira asteburuan hemen atzan daukadan Aizkorri mendian. Zegama Aizkorri lasterketako sortzaile eta zuzendariarekin Alberto Ayerberekin izan gara. Zegama ez zegama hori da, esan diana, giro hori, herri txiki bat, hemen da, herri etarro, bat abastei launduz, aldan ondoan nahin bar dugu. Hortan saiatzen geha, eta, egia da, faktore batzuk elkartu diela, bigarren urten ja, Espainiko kopan sartu gintzen, 2003, eske 2004en ja, munduko kopanako zirkuiton sartu gintzen. Faktore mordo bat elkartu zen, poliki, bazizan indartzen, 2007 Kilian Jornet azaldu zen, da horrei el mundo del trail baki duze ondorio ekarri junez. Eta, bera aurten ere hemen izango dugu. Baina hor lotuta da gure izaera, Euskaldunon izaerakin, eta daukun lotura mendik. Gu baki kulturalkin nundi gato zen. Baserri mundutik, mendi ingurutik, hori dana barrutik ateratzen zaigu. Orduan, ze gertatzen da? Santo Espiritun, Aizkorrin, Andraitzen, Aratzen, edozin lekutan, hola da ikuslean. Eta berdin diozek igualdik, adibidez, adibidea. Txarrako giztoite igualdik, baina holatzen jendez. Hor etortzen da, atzerriko jendea, eta, eske, adutzin hau egiten dira, oiakin hau egiten dira, negarren marko birtetzen dira, nolaztuko nahiko etorrik. Eske hori barrua jatzen da. Eta korrikalarien eta Aizkorriren artean beste loturarik baldin bada, tontorrean dagoen Aizkora da. Simbologi bezala, da hori zate, hori Euskal Mendi Federazio, aurrerako menden, gailurretan, Euskal Herriko menditako gailurretan, Aizkora jartzen zuen, ez? Orduan, pixkat horri lotuz, gure lasterketea, Euskal Herrin dago, Aizkorri bezalako mendi baten, 2020en pentsatu gendun, irabazlei, bai neska eta bai mutilei, eman behar gendola, irabazle bintze sari bezala Aizkora bat. Irtenen jartzen zaie irabazle bai mutilen izenak eta bai neskan izenak aurreneko urtetik 2002tik hasitako izen guztik. Eta, claro, gero danotak egin bezala, 2008en emate gitzan izan, eta lasterketa ditzanen pandemika, tio. Baina, bi urte, aizkeneko bi ediziotan, igaz eta oin bi urte 22, sari bezala hori mantzate eta urte neola manoa. Jarraian Jon Hernandez kirol kazetaria dugu gurean. Kaixo, zer moduz kirolari dagokionez futbolarekin hasi behar dugu lehen mailako euskal taldei buruz La Liga, azken jardunaldian. Ez egoen gehiegirik jokoan, baina ere gauza batzuk bai, adibidez Zamora saria. Eta Unai Simon atletikeko atezainak irabazi du 2023-2024 denboraldian gol gutxien jaso dituen atezaina izateagatik. Atezain zurigorriak nahikoa zuen Raioren aurka 60 minutu golik gabe jaso ematea, eta hori zebera egin zuen. Valverdek 61. minutuan ordezkatu zuen, eta Julen Agirrezabala atera zuen zelaira. Simonen saria arriskuan ez jartzeko. Vallecaseko zalek txalo artean agurtu zuten arabarra. Simonek 33 gol jaso ditu 36 partidatan eta ondorioz, 8,81ko koefiziente du, Ter Stegen, Barcelona eta Alex Remiro Erreala atezainena baino bea. Unai Simon atletiken historian Zamora saria irabazi duen 5. atezaina da. Aurretik Gregorio Blasco, Jose Maria Etxebarria, Raimundo Lezama eta Jose Angel Txopo Iribar atezainak irabazi zuten. Bestalde, Jago Barrasate Osasunari agur esan zion Elsadarren, bat emaitzarekin Villarrealaren aurka. Neurketa amaituta, Jago Barrasatek zaleen babesa jaso zuen. Azkenekoz, zuzendu baitu talde gorritxoa, 6 denboraldi eta gero eta 256 partidu ostean.
Alabesek bana amaitu zuen bere norgehiagoka Las Palmasen, Carlos Vicenteren golarekin eta La Ligako 10. postua lortu du azkenik. Gainera, Errealak denboraldiari amaiera jarri zuen porrotarekin anoetan, Atletico Madrilen aurka, Imanolen mutilak ezin zuten Madrildarrak gainditu eta 2-2 galdu egin zuten. Hori bai, benetako emozioa bigarren mailako jokatutako partiduetan egon zen. Biak, Amorebietak eta Eibarrek igande honetan jokatu zuten haien norgehiagokak, eta ez zuten emaitza oso positiboa izan. Bereziki Eibarrek, Joseba Etxeberriaren taldeak Gijonen galdu egin zuen Sportinen aurka 1-0, eta lehen mailara zuzenean igotzeko bidetzen duen postuetatik kanpo geratu da. Edo nola ere, dena azkeneko jardunaldian erabakiko da eta Eibar zuzenean igotzeko 2 baldintza bete beharko dira. Armaginek Oviedo mendean hartzea Ipuruan eta Leganaisek Eltzeren aurka galtzea. Joseba Etxeberriaren taldea nagusi izan da norgehiagoko guztian eta aukera ugaria izan zituen, baina azken errematean huts asko egin zuten eta larrutik ordaindu egin du. Campuzanok 84. minutuan egin du Asturiarren garaipenaren gola eta Sportingek lehen mailara igotzeko playoffean sartzeko borrokari eusten dio. Beste aldetik, Amorebieta utxean berdindu zuen espainolekin Lezaman eta Salvazioaren ametsari usten dio. Bi taldeek aukerak izan zituzten gola egiteko, baina ezin izan zuten. Orain, Amorebietak azken jardunaldiko partida irabazi beharko du Anduan, Mirandesen aurka mailari eusteko. Eta beste kiroletan, mendi maratoian, hain zuzen ere, Kilian Jornet eta Silvia Noskar dira 2024ko Zegama Aizkorri irabazleak. Giroa bikain izan zen Aizkorriko maldetan, baita Segaman ere, irteeran zein helmugan. Gizonezkoen mailan, Kilian Jornet izan zen jaun eta jabe. Kataluniarra hasieratik jarri zen buruan eta helmugako marra gurutzatzen lehena izan zen 3 ordu, 38 minutu eta 8 segundoko marka eginda. 11. irabazi du Zegama Aizkorri mendi maratoia. Elusin Zoui helmugaratu zen 2. postuan, 8 minutu eta 8 segundora. Eta Pradesowski izan zen 3. 8 minutu eta 45 segundora. Emakumezkoen mailako lasterketan Silvia Noskar izan zen garaile 4 ordu, 29 minutu eta 13 segundoko markarekin. Lasterketaren buruan egin zuen probaren zati handiena, eta garaipenak ez zioni ez egin. Malen Osa euskalduna izan zen 2. 6 minutu eta 7 segundora. Eta Marta Martínez Asturiarra izan zen 3. Irabazleak baino 6 minutu eta 27 segundu gehiago erabilita. Gainera, motorrean, Xabi Zurutuza 19. izan da Moto3 kategoriako Kataluniako sari nagusian. Momeloko zirkuitoan, Legazpikoak ezin izan zuen hobetu duela 2 aste Frantziako sari nagusian lortutako 16. postua. David Alonso kolonbiarra izan da nagusi, Iban Ortola helmugaratu da 2. eta Jose Antonio Rueda 3. Eta azkenik, txirrendularitzan, Tadej Pogačarrek irabazi du 2024ko Italiako Giroa. Esloveniarra jaun eta jabe izan da lasterketaren aurtengo edizioan, guztira 6 etapa garaipen bereganatu ditu. Daniel Felipe Martínez izan da 2. sailkapen nagusian eta Geraint Thomas 3. Pogačarrek 9 minutu eta 56 segundo atera dizkio Martínezi, eta 10 minutu eta 24 segundo berriz Thomasi. Azken etapa, 21. Erroman hasi eta bukatu eginda, eta txirrendulariek 125 kilometroko ibilbide lauari egin zioten aurre. Etapa garaipena sprintean erabaki zen, eta Tim Merlier belgarra izan zen onena azken metroetan. Jonathan Milanek 2. postuan gurutzatu du helmugako marra, eta Caden Groves sailkatu eginda 3. Kultura gaietara salto, Umbra Light Festival jaialdiaren 4. edizioa 2025ko otsailean egingo da. 2025ko otsailean izango da Gasteizko Umbra Light Festival jaialdiaren 4. edizioa. Artea bakea da lelopean, hiriko plaza eraikin eta espazio publiko esanguratsuenak argiztatuko ditu egitasmoak, Erdi Aroko hirigunean, Zabalgunean, zein Gasteizko beste eremu batzuetan.
Hiri espazioko eskuartzeak, arte bisual digitaleko adierazpen artistikoak eta teknologia berriak biltzen ditu Umbra Light Festival jaialdiak. Urrengo urterako hautatutako leloarekin, artea bakea da zuzen, arteak eta kulturak jendea batzeko gaitasun handia dutela azpimarratu nahi dute antolatzaileek. Lehenengo 3 edizioek Gasteiz Aire Zabaleko museo bizi eta iragankor bihurtu zuten publiko zabala erakarriz. Azkenekoan, 2023an egindakoan, 100.000 pertsona baino gehiago gerturatu ziren ikuskizunak ikustera. Orain arte 2 urtetan behin egiten bazen ere, 2025etik aurrera urtero errepikatuko da argien jaialdia. Laugarren edizio honetan euren lan eta sorkuntzekin parte hartu nahi duten artistek izena emateko aukera dute orain, ekainaren 28 arte. Iruñean Sanferminetako txupinazoa nork jaurtiko duen bozkatzeko epea irekita dago. Irune, konta eguzu? 2024ko Sanferminetako txupinazoa nork jaurtiko duen bozkatzeko epea irekita dago. Bozketa Iruñean erroldatutako 16 urtetik gorakoentzat da eta boto bakarra eman dezakete Sanferminetako mahaiak hautatutako 5 aukeretako batengatik. Duguna Iruñeko dantzariak, Dantzaris de Pamplona, Amudisna Asociación de Mujeres con Discapacidad de Navarra, San Juan de Dios Ospitalekoak, Gaiteros Emanos Fraile eta Pilotari Federazioa. Botoa ematean nana edo antzeko egiztariri bat aurkeztu beharko dute eta bozketa 2 astez egonen da eskuragarri, ekainaren 9 arte igandea barne. Emaitza ekainaren 11an ezagutuko da prentsaurreko batean. 2024ko Sanferminetako txupinazoa botako duen pertsonari edo erakundeari botoa eman diezaiokete Iruñeko herritarrek astelehen honetatik aurrera. Bozketa Iruñean erroldatutako 16 urtetik gorakoentzat da eta boto bakarra eman dezakete Sanferminetako mahaiak hautatutako 5 aukeretako batengatik. Duguna Iruñeko dantzariak Dantzaris de Pamplona, aurten haien 75. urteurrena ospatzen dutela, Amudisna Asociación de Mujeres con Discapacidad de Navarra, Hospital San Juan de Dios de Pamplona, Gaiteros Hermanos Fraile, Iriko kaleak urte osoan alaitzeagatik eta gaita musikari lotutako ibilbide artistiko zabalagatik, eta bukatzeko Nafarroko Pilota Federazioa, Nafarroko kazetarien elkarteak proposatua Sanferminekin duen loturagatik. Bozketa 2 astez egonen da eskuragarri, ekainaren 9 arte, igandea barne, aurrez aurre, telefonoz edo internet bidez. Herri bozketaren emaitza ekainaren 11an aste artean ezagutuko da, prentsaurrekoan Joseba Siron Iruñeko alkatea bertan dela. Hautagai zerrenden artean berdinketa gertatuz gero, aukeratutako proposamenak batera kaleratzea proposatuko da. Boto gehien jaso duen hautagai zerrenda erakunde bat bada, txupinazoa bota dezaketen ordezkarien kopurua 3 mugatuko da. Aukeratutako hautagaitzak hurrengo hitzak erabiliko ditu aurtengo jaiei hasiera emateko. Pamploneses, Pamplonesas, Viva San Fermin, Iruindarrak Gora San Fermin. Ez dago baimenduta alkatetzaren dekretuan zehaztutako testu honi beste zatirik eranstea. Baloraziozkoa edo beste baldintza batekoa adierazi du udalak ohar batean. Irudetan ikusi dugun bezala, tombola bat izan du atzean Irunek, Sanferminak gertu ditugun seinale. Karitasen tombolak sariak banatu ditu jada Iruñan larun bat honetan inauguratu ostean. Gertaera honek Sanfermin jaiak gertu daudela erakusten du. Tombola Nafarroko hiriburuko bizilagunengan maitasun gehien pizten duen jaietako elementuetako bat baita. Aipatzekoa da aurtengoak berrikuntza harrigarria izango duela. Edizio honetako nobedade gisa, Karitasek tombolan bertan inkesta bat egitea erabaki du. Hurrengo ediziotarako hobekuntza arloak identifikatzeko. Karitasen tombolaren 79. edizioak asteburuan ireki ditu bere ateak sari ugarirekin eta berrikuntza harrigarri batekin. Gertaera honek Sanfermin jaiak gertu daudela erakusten du. Tombola Nafarroako hiriburuko bizi lagunengan maitasun gehien pizten duen jaietako elementuetako bat izanik. Sari nagusien artean autoak eta 2.500 euroko 23 erosketa txartel daude. Txartelek aurreko edizioetako euro bateko prezioa izanen dute eta abuztuaren 16an iraungiko dira. Edizio honetako nobedade gisa, Karitasek tombolan bertan inkesta bat egitea erabaki du.
urrengo ediziotarako hobekuntza arloak identifikatzeko helburuarekin. Bertaratzea ordutegiak edo orduan zenbat sari banatzen diren bezalako datuekin. Asmoa, tombolari buruzko datuak lortzea eta ondorioak ateratzea izanen da. Ana Urmenetak, tombolaren arduradunak, aurtengo edizioari hasiera eman dio. Bildutako dirua Caritasen helburuetarako erabiliko dela gogoratuz eta 100 voluntario baino gehiagoren laguntza eskertuz. Horrela, sari guztiak Caritasek eskuratu ditu urria eta urtarrila bitartean, 6.000 doaintza inguru izan ezik. Tombola uztailaren 15 arte egonen da zabalik, astelehenetik igandera, goizeko 10:00 ordubietara eta arratsaldeko 5:00 9:00. Sanferminetan uztailaren 6-tik ordubitara, ordutegiak 9:00 ordubiterditara eta 5:00 11:00. Amaierara heldu gara, badakitzu informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Atzo Naroa Elortza gurasoari Euskal Eskola Publikoen jaiaren inguruan eginiko elkarrizketa dator jarraian. Bihar izango gara bueltan, berri gehiagorekin ongi izan. Etorkizuneko festei dagokionez, igande honetan ekainaren 2an egingo dute Euskal Eskola Publikoaren jaia Ordizian. Euskal Eskola Publikoaren 31. jaiaren inguruan hitz egiteko gurekin dugu Naroa Elortza, guraso elkarteko kidea. Kaixo Naroa, ongi etorri. Ordizako Eskola Publikoko hezkuntza komunitateko ordezkari eta baita gurasoa zara. Naroa, eta aurten 31. Zospatuko duzue Euskal Eskola Publikoaren jaia, gogotsu zaudete? Gogotsu gauz ilusioakin, urduritasunakin, nola azkenengo momentuko gauza dana, kontxe bertan antolatzaileen, voluntario pila bat antolatzeko bileratxo batetik irten berri gauz, orduan, nasketa bat, ez? Emozio, ilusio, urduritasun, orduan, bator, hartxe dago. Badator, bai, nolako izan daba antolakuntza lana, konta eguzu? Pixkat, argi uki ginen hasieratik, ez ginula nahi bakarrik egun bateko jai baten, egin urte guztiko planteamentua landu. Planteamentu hauek pixkat 3 ardatzetan oinarrituta, alde batetik inklusioa, beste alde batetik inklusioa eta aniztasuna, publikotasuna eta euskalduntasuna, ez? Orduan prozesu horiek, 3 ardatz horiek lantzeko eta ez soilik mugatzeko egun bateko jardunaldira, behin duguna izan da, Patxi Zubizarreta eta Jokin Mitxelenakin batera liburu bat argitaratu dugu, pixkat bereziki urdanetako eskolan zentratuta egongo litzakela, benetan bertako aniztasunan isla eta ikuspegi pedagogiko eraikitzaile batetik, gaur egungo errealitateak erakusteko beste modu bat irudikatuz, ez? Gero eduki ditugu bi hitzaldi doma inguru, bat euskalduntzearen inguruan, bigarrena publikatasunaren inguruan, eta geratu zaigu denbora faltagatik, 3. bat aniztasunaren kudeaketa buruz, ez? Orduan, dabil izaten izan da urte oso kompletua, gainera ospatu dugu ere bai, Urdaneta eskolako 50. urte horrena, 1000 pertsonentzako tordu batekin, paella zoragarri batekin, ederrakin orduan gatoz, gelditu gabeko erritmoan, ez? Erritmo zoro xamar baten orduan, ekainan 2 izango da azkenengo ginda. Bai, urte osoa zabiltzate orduan lanean, esan berri duzun bezala, Ordizako Eskola Publikoan lan egiten ibilizarete, mai inguruak sortu eginaz besteak beste, eta bat duzu oraindik egiteke. Alare Ordizian, 2 ikastetxe publiko daude, ezta? Urdaneta Eskola eta baita Oianguren Institutua. Hori da. Lehenengo aurrezkuntza eta lehen hezkuntza Urdanetako ikastetxean itzen da, eta gero ja Oiangureneko institutuan bertan beste herri batzutako ikasleak ere etortzen dira. Hor dau kokatuta. Ordizi ere kokatzen dugu ere da desoreka oso nabarmenak eta pixkat aldarrikapen bat eta enfokatuta ere igandera begira ere bai, desoreka ikastetxen arteko desoreken abidibide nabarmen bat da
da ordiziaren kasuan, ez? Orduan, pixkatere hor kokatzen dugu festa honen errelatoa ere bai, ze iruditzen zaigu, ordizi bada Euskal Herri mailan punto baten esanguratsua eta aldarrikapenan oinarrietako bat badago, ez? Orduan, testu inguru horretan oso errealitate ezberdinak daude bi ikastetxeen artean, baina, esaiteke mugarri bat izango dela ordizin ospatzea bera, ez? Daukan simbolikotasuna jatorrien, hizkuntzaren eta maila sozioekonomiko ezberdinen artean dauen desorekagatik. Simbolikotasun hori gainera logoan eta baita abestian ere erakutsi duzue, haietan ere nabari da, igartzen da, 3 ardatzetan antolatu duzuela guztia, bai publikotasuna, euskara eta aniztasuna eta baita inklusioa ere, horiek dira azken finean helburu nagusiak. Bai, guretzako, eta abestia ez dut aipatu jarduera horrentzako, baina guretzako ere abestiai garrantzi handia ematen diogu, ze Jon Maia eduki dugu hor, Jon Maiak ere guretzako erreferentzia bat bada, ez? Beste Euskal Herri baten inguruko hausnarketak ere plazaratzen dituelako, eta aniztasunaren, eta beste Euskal Herri horren adierazpen ere ekartzen duelako. Kaukorikoreako gure gurasoak die bertan parte hartu dutenak, abestian sortzaileak, eta bertan hainbat kolaborazio eta bideoklipa ikusten ari zaretenez, eskolako Urdaneta eskolako eta institutoko guraso eta familiek eta hartu dute parte bideoklipean, orduan izan da sorkuntza proiektu kolektibo bat oso potoloa, ez? Egia esan, daude ohituta, eta hau ni Urdaneta eskolako gurasoa naiz, eta gaude ohituta olako ekimen potolak egitera, ez? Urtero egiten dugun festan, ikasturte bukaerako festan, eta gero neguko festa baten ere, baina batez ere ikasturte bukaerakon elkartzen ditugu 800 lagun guk prestatutako paella bazkaltzen, poltsiko guztientzako, denontzako eskuragarri dena, eta horrelako ekintzekin aniztasuna bultzatzen dugu, kohesia bultzatzen dugu, eta, hortengoa izan daia, beste plus bat, ez? Beste plus bat, 50 urte hurreneko antolaketari begira ere bai, gero festari begira ere, guraso elkartetik eta eskolatik bultzatzen diren hainbat ekintzak finantzatzeko erabili nahi dugu ere bai, ez? Hamaiketako osasuntsua daukagun moduan, eta orduan da, oso lantarioa, oso exigentia, iruditzen zaigu ere honek gure oinarria dela eskola publikoko etatea alduntzea, horrek ekarriko du eraldaketa eta horrek ekarriko du publikoaren indartzea. Orduan, 3 ekintza hauek dira guretzako, festa helburu bat da, baina festa baino igual tresna bat da, ez? Helburua baino gehiago. Orduan, enfoke horrekin begira egon gara eta ikusten, prozesu hau urtebete luzatu dena, nekagarria izan da punto batean, baina honek ekarriko digun ondarea ere gure komunidaderantzako oso potoloa izango da. Etorkizunerako lana da beraz, gainera ez bakarrik egun baterako sortua. Gurasoak aipatu dituzu, izan ere guraso elkarteak ere garrantzi handia dute eskolan, ezta? Bai, guretzako gakoa da. Gainera ulertzen dugu hezkuntza komunitatea kolektibo osuak hartzen daula parte, ez? Bai, ikasleko osatzen dutela, komunitateak osatzen duela, langileen komunitateak osatzen duela eta familiek ere zer esan zuzena daukatena. Eta hor, ahaztu gabe ere administrazio publikoak eta udalak eta daukaten zerikusi zuzena, ez? Aurrekoan, adibidez, publikotasunan inguruko hitzaldian ere, bertan ere enfokatzen zen hau, ez? Guazen alduntzera gure komunitatea eta gure familien implikazioa eta abar, ze horrek ekarriko digu, benetan gizarte eraldatzaile euskaldun eta inklusibo baten haziak ereitera, ez? Orduan, oso garrantzitsua da, esaten zela, guraso elkartearen funtzionamendua edo familien implikazioa, eta horren harira ere, ardatz importanteak dauzkagu, iruditzen zaigunak oso importante dela, bai, euskalduntasunean ari gara, teknologia libreen inguruko hausnarketak bultzatzen ari gara, oso garrantzitsua guretzako komunitate ezberdinak batzen dituen eskolan sareak ere sustatzea, hor dauzkagu komunikazio kanal berritzaileak martxan jarri ditugunak, daukagu proiektu izar bat ere, eta hau baliabideak bilatza ere izango da eskolako festa horren, domekako festa horren
helburutakoa, daukagu proiektuak tamaiketako osasungarria daukana izena, eta horrekin bermatzen duguna da HH eta LH-ko ikasle guztientzako hamaiketako osasungarri bat egotea egunero guztientzako eta guztientzat berdina, ez? Orduan, ari gara ekintza txiki, haundi, ertainekin, egunerokotasuneko helburua lortzen, aniztasuna, saretzea eta pixkat gure ardatzoietan indartzeko, ez? Bultzatzeko. Ildo beretik, abestiraren letrari begira ere, abestean ere badio guztiontzat da eta guztiontzat dago. Horrekin dena esaten da, ez? Guretzako, guztiontzat da edozeinentzat, ikuste duzuen bezala kolorez betetako herria eta eskola daukagu, ez? Patxi Zubizarreta egonda gurekin, pixkat liburua ere aurkeztu zuen aurreko baten, eta gonbidapen zuzena zuentzako ere liburua eskuratzeko egiteko webgunetan, edo bestela beste liburu dendatan, berak esate zigun, aniztasunari buruz askotan negatibo hitz egiten dela, ez? Baina eske gure eskolan daukaguna da, belgo dorre bat, eta belgo dorre horretatik anistasunari, euskarari, bai esatetik egingo dugu, ez? Mundukeriz gauza itxusiz betetako mundu hau nolabait munduketariekin konponduko dugu, mundu konpontzaileak sortzen ari gara, orduan guk hor kokatzen dugu, eta kokatzen dugu ere, eta hauekarriko nahiko nuke behin eta berriro ere, ze aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, ezinbestean ordiziaren kasuan bereziki, hitz egin behar dugu ere, ikastetxen artean dagoen deserokei buruz, eta hemen enfokea jarri nahi dugu berriz ere administrazio publikoan, Eusko Jaurlaritzak, bai privatizazioan, baina baita ere desoreken hauen bultzatzean eta publikotasuna alde batera uztean edo deusestearen desburu horretan kokatu nahi dugu ere, ze aldarrikapena izatea aniztasuna eta publikotasuna eta euskalduntzea da benetan hau dalako egunerokotasuneko borroka bat eta egunerokotasuneko aldarrikapen bat, ez? Pelota beste tailatu batzutan gaudena, baina guari gara bintzat hasieratik eta bileraz bilera eta komunitateko dozentopagun erabilita, hau bultzatzen, ez? Ikusten moduan oso aldarrikapenez betetako diskursoa daukagu guk, egunerokotasunean gaude hortan, orduan, gitarago galdetzen badiazu, esango ez dut oso gauza interesantia dauzkagura, hori ere bai, ez? Egia da egitaragoari begirako galderak egin behar nizkizula, baina berdin egia da egitaragoa baino gehiago dela jaia, urte osoko jai bada, azkenean eskola publikoaren jaia, eskola publikoaren aldeko jaia, naroa, bestela ere, badakigu egitaraguari bezga dela begira jarriko, baina konta iguzu zara ingo duzuen domeka honetan, labur esan da. Izan, egun bateko bakarrik izateatza, aprobetxatuta familiak ere bertara mugitu daitezkela, osatu dugu, larun batetik hasita, kontzertu majoak eukiko ditugu, besteak beste dupla bertan izango dugu, eta gero igandera begira, izango ditugu ume txikienentzako, pailazoak, magoak, izango ditugu antzerkiak, goazeneko fotokola eta gero musikak ere, kontzertuak ere egongo dira, eta izango dugu ere gurasko elkartea bultzatutako paella jan ikaragarria, eta gero kroketa eder batzuk, tripa goxatzeko espazioa ere eukiko dugu, baina esan dakoa dauzkagu, eukiko ditugu kontzertua, bertako kirol elkarteak ere parte hartuko dute, bertan erakustaldiak izango dute, bakizu rugby adibidez oso ezaguna dela Ortizin, orduan beraiek ere hartuko dute parte, herriko txaranga, musika eskolako banda, erraldoiak, guretzako oso garrantzitsua izan da, herriko eragileak ere gurekin izatea, ze iruditzen zaigu eskola bada, izaten bada, da herriaren isla, ez? Horregatik nahi izan diegu herriko mugimendu ezberdinei, espazio zabal bat eukitzea, ez? Horregatik, musika eskola, txistulariak,
gauda danetik, ez, kirola, ez bakarrik kanpotik ekarri bezik, eta ikusarazi herrian dauden mugimendu ezberdinak eta talde antolatu ezberdinak, bere espazio izan dezala, eta beraiek ere aitortza hau eta publikotasuna hau eta herrigintza hau egiten dutela eta beraiek presenten egin dituen. Egun hortan, orduan, dauzkagu kontzertu pila bat, herri mugimenduko eragileak egongo dira bertan, musikaz betetako asteburua izango da, kale jira, dantzariak, bideoklipa dantza, koreografia ikusiko zen duten bideoklipean ere hori koreografia dantza iteko espazio batera hartuko dugu, orduan, nahasketa bat, uste dut dozein gustotarako egongo dela, eta da apustu bat publikotasunan alde, aniztasunan alde, euskalduntzearen alde, eta benetan aitortza bat, nolako lan egiten ari den komunitatea Euskal Herri osoan zehar, ez? Baina ze garrantzitsua da ere momentu hau festarako eta ondo aprobetxatzeko, ze lan asko egiten dugu, ordan goazen momentu baten disfrutatzera, guztio batera hartzia, egun polit bat pasatzia, asteburu polit bat, eta hoxe, festagiruan, ze borroka jarraituko du, baina borroka esaten dute festakin ere tartekatu behar dela, ez? Orduan, hortara goaz, asteburu guztiko. Borroka bai, jaia ere bai, ez da? Bai, hoxe. Esan bezala, komunitate handi batean ospatuko duzue jaia eta aurrera begirare lanean jarraituko duzue. Naroa, ondo pasa, kroketa jan, txaranga eta... Paella jan. Hori da. Eskerrik asko biziola, tartean biziola kooperatibai bere elkarlanea erakusteagatik eta kroketxeai eta eragile pila bati ere bertan horregoteagatik eta parte hartzeagatik olako